Ariketa honetan begiratzen zuet, daukagu operazionala buffer edo tensio jarraitzaile konfigurazioan. Begira, jarraitzen dugu berrindikadura negatiboa izaten. Irteerako muturra nolabait konektatuta dago sarrera inbertsorera. Horrek esan digu, zirkuito labur birtuala daukagula. Beraz, hemen daukagun tensioa, zirkuito honek eragiten duen tensioa nodo honetan, zirkuito labur birtual hori dela eta egon behar da hemen. Eta begira, hemen zirkuito labura daukagu, eta irteeraraino ailegatu behar zaigu hemen dugun tensioa. Beraz, ariketa honetan naiz da V1 eta V2 ipini, V2 da V1. Tensio berdina izan behar dugu bi puntu hauen artean. Tontakia bat dirudi, zergatik ez jarri hemen kable bat, hau kendu eta hemen kable bat ipini. Orden, pentsatzen dut pixka, begira. Hau kentzen baduzu eta hemen kable bat baldin badaukagu, zirkuito hau nola izango zen. Izango genituzke bi hauek serien eta horiek paraleloan honekin. Eta horrek hauek eragina izango zuten tensio honetan, zen zirkuito osoan daude. Baina honekin egiten duguna da, nolabait isolatu. Zirkuitotxo hau dela tensio zatitzaile bat, ikusten duzen bezala, tensio zatitzaile normal bat, eta honek ematen duen tensioa, taka, eramaten duen utza, hauek ez daukate eraginik zirkuito honetan, eta hemengo tensioa onutza ipini, eta berriz zirkuito honetan bakarrik izan hauen eragina izan gabe. Hau da, ez da nazten, hauen eragina beste hauekin. Eta hemen berriz izango genuke beste tensio zatitzaile bat, V2 edo V1 tensio hau zatitzen duela. Bale, gehiagitzek egiten ari naiz. Ja, egin dezagun ariketa hau. Naiz eta jakin bufferra dela, hasi gaitezen gure betiko ideiakinia zer esaten digun zirkuito honek. Hemen 0 voltio izango genituzke hemen 7,5 voltio, hemen V1 tensioa, bale, hemen V1, hemen V1, eta V2 da V1. Baina ezaguna horrengoz. Eta hemen V2, jarri dezakegu, edo VO. Bueno, VO daukagu hemen. Bale. Hasi gaitezen orain intensitateekin. Hemen I azpi bat, eta hemen izango genuke I azpi bi. Ez jarri behar dut, hau, 0 izan behar denez, honengo impedantzia infinitogatik, hemen jarri behar dut I azpi bat, zeren intensitate bai legatzen da, bide gurutze hontara, eta dina pasatzen da onutza, zeren onutza 0 dua. Vale, I bat berdin I bat izango da honen Kirchhoff. Zer gehiago izan behar dugu, hemen beste intensitate bat, I azpi bi adibidez, izan behar dela honen berdina I azpi bi. Hemen ere, Kirchhoffa izango zen I azpi bi, berdin I azpi bi, zer gehiago. Vale, hemen V bat, daukagu jarrita, hemen, beraz, ez ezagun bakarra, V bat, dagoela hemen. Vale, egin dezagun orain Kirchhoffak, ia, nola izango ziren. I bat berdin I bat, I bat berdin I bat. Eta begira, hau izan behar da, zati honen emaitza. Banan dute izango balitz bezala, independentea izango balitz bezala. I bat berdin I bat, eta hau izan behar da, tensio zatitzaile baten emaitza. Tensioa bat ere bar zaigu, zuek egiten baduzu hemen oma aplikatuta, hau 0 denez, atera bar zaizue tensio zatitzaile baten emaitza. Ordenik zuzenean jarriko dute emaitza, bale? V bat izan behar da tensio zatitzaile baten emaitza dala. Sarrerako tensioa 7,5 bider azpiko resistentzia hau zati bien batura. 24 zati 16 gehi 24. Bale, eta egin dezagun orduen hau da, 24 zati berrogei, berdin hau, bider 7,5 berdin, 4,5 voltio. 4,5 voltio ditugula hemen. Hau da, 4,5 voltio, hemen izan behar dugu 4,5 voltio beste mutur honetan, eta hemen bertan ere izan behar ditugu 4,5 voltio. Kalkulatu dugu nodo guzti honen tensioa izan behar dela dena berdina bufferrari esker. Eta horrein zer daukagu, berriz hemen tensioa ezaguna eta hemen bi resistentzia serien. Beste tensio zatitzaile bat, sarrerako tensioa hau izanik. Edo Kirchhoff egiten baduzue, iazpibi berdin iazpibi, eta hemen atera behar zaizuena VO mutur horretan izan behar da tensio zatitzaile baten emaitza. VO izan behar da, ia sarrerako tensioa kasunetan 4,5 voltio, bider erresistentzia hau, zati bien batura, 12 gehi 8. Ia, hau izan behar da, 12 zati hogei, 12 zati hogei, berdin hau, bider 4,5 berdin 2,7 voltio. 2,7 voltio. Eta hau da irteerako VO tensioa zirkuitotxo honetan. Besterik ez, intensitateak ez digute eskatzen kalkulatzea, baina
oso erraza izango zen home aplikatuz guztietan. Ados, aurrera.